Gaur tarte berezia egin nahi diogu Eusko Ikaskuntzari, badakizue mendeurrena ospatu berri duela, eta gaurko tarte honetan Eusko Ikaskuntzaren eskutik Jose Miguel Barandiaran norri izan zen gaztei esplikatzeko egin diren ikus-entzunezkoak aipatu nahi ditugu. Arkaitz Almortza, Eusko Ikaskuntzako kolaboratzaileak prestatu digu tartea. Eusko Ikaskuntza, asmoz eta jakitez. Bat biru, probatzen, bai? Hemen Jose Miguel Barandiaran, ata hundio zuzenean, nire bizitzako unerik esanguratsuenen berri emateko. Familia apal batean jaio nintzen, oso herri eder eta xarmangarri batean, kondeira fantastiko zinguratuta. Baina egun batean, herritik joan nintzen, ikastera. Nire lehenengo indusketa lanean, Euskal Herriaren historia aurreak eta euskal mitologiak lotura estua dutela erakutsi nahi izanion munduari. 27 urte igaro dira betiko agur esan zuenetik, Jose Miguel Barandiaranen argia akordea dirdir egiten jarraitzen du gaur egun. Urteetan zehar euskaldunei euren arbasoen bizimoduen berri edota euren herrietako kondairen berri eman zien ikertzaile ataundarra erreferente izaten jarraitzen dugun gaur egun ikertzaile eta aditu askoren artean. Oraingo honetan baina, garai bateko kontakizuna kalde batean utzi eta bere buruaren berri ematen ari zaie 21. mendeko belaunaldiei. Nor izan zen eta zer egin zuen azaltzeko xedearekin, Jose Miguel de Barandiaran Fundazioak eta Ezimubi ekoiztetxeak 5 mikrobideo animatu osatu dituzte ikusleari ataundarraren bizitzan barrena bidaietzeko aukera eskeniaz. Zurin Ebeliz de Mendizabalda, Fundazioko idazkari teknikoa. Galdetu genion buruari, gaur egun jenteak zer zekien bere inguruan, eta esan oso erantzun ona. Gutxi daki jenteak Barandiaranen inguruan gaur egun, azkenean 27 urte pasada dira hil zenetik, eta hor badago belaunaldi bat, agian informazio hori galdu dena, ez da egon presente. Orduan pentsatu genuen, zerbait didaktikoa sortu behar genuela, eta modu errazetarin baten eskaini behar geniela pertsona horiei Barandiaranen inguruko zertzelada bat. Hori dela eta bideo laburren formula erabili dute informazioaz eta ikusentzunezko ez gainezka biziten gizarte honetan euren lekutxoa egiteko xedearekin. Leire Mitxelena da Ezimubi ekoiztetxeko dokumentazio arduraduna. Aukeratu genuen hoi motzak dialako eta instantekoak eta badakigu sare sozialetan horrek funtzionatzen dula. Gauza oso azkarrak, ez? Bideo luziak denei gertatzen zaigu, bideo luze bat jarri eta minuto pare batea aspertzen gera ikusten. Orduan esate genuen zerbait motxa, oso laburtua eta pizkorra eta arina eta freskoa izan behar du, ez? Atango ikertzailea 102 urte betetzeko 10 egun baino geratzen ez zitzaizkiola zendu zen. Mende betiko bizitza oparoan ikerketa handan egin zituen, 100 bizipen izan zituen, eta horien artean aukeraketa bat egin behar izan dute proiektuko sustatzaileek. Horretarako, ikertzailearen dokumentazioa doi aztertu behar izan dute. Aukeratu diren momentuak izan direla Barandiaran bizitzan eragin zuzena izan dutenak. Hasten da lehenengo bideoa da lehenengo aurkikuntzatik, orduan bertan sortu zitzaion arra euskal kultura ikertzeko eta euskaldun gatozen ikuste. Eta bukatzen da bestean. Eta tartean badago, adibidez Telesforo Arantzadirekin eta Enrique Gurenekin 20 urtetan zehar hainbat indusketan parte hartu zuten talde bat egin zuten, libre. Eta horren inguruan ere hitz egiten dugu, orduan bai dira oso gai zehatzak eta berarengan eragin zuzena izan zuen. Horrela sortu zen historia aurrea ikertzeko Arantzadi Barandiaran eguren hirukotea edo taldea. Elkarrekin prospekzio, indusketa eta ikerketa ugari egin genuen. 20 urtetan aurkikuntza garrantzitsuak atera ziren haietatik, eta Europan barrena eman genuen haien berri. 1936an Espainiako Gerra Zibila piztu zen, eta orduan banandu egin behar izan genuen. Inoiz ez genuen berriro elkar ikusi.
Barandiaranen 11 bizipen eta pasarteen artean bada bat behar bada hain ezaguna ez dena, eta proiektuaren sustatzaileek bildu nahi izan dutena ikertzaileak bere bizitzaren berri emateko. Ataundarrak etxean sortu zuen irratia hain zuzen ere. Berari zientziak asko gustatzen zitzaizkion. Eta lehenengo mundu gerran egin zuen irrati bat, sortu zuen bere eskuekin, eraiki zuen bere Perumezarreko etxean Ataunen, eta entzuten zituen Europan ematen ziren albisteak. Eta gero kontatzen zituen horiek herrian. Ez da errealitatearen isla fidela berak ez zuelako hitz egiten irratitik, baina bai egin nahi izan zaio keinu hori Barandiaranen alderdi zientifiko. Entzute zitula Europan zehar gertatzen ari ziren triskantza horiek eta herrian zehar zabaltze zituen, halakoa gertatzen ari omen da Europan, ez da? Eta halako batian, Guardia Zibilak edo ustezun espia zala eta bere etxea etorri omen zian irratia konfiskatzea edo. Barandiaranek berak sortutako irrati horren bidez, lehenengo pertsonan kontatzen du bere bizitza, Andres Espinoza ilustratzaileak sortutako irudi leunak erabiliaz. Ahotsa, Ataungo seme Jon Aizpuruak kazetariak jarri dio, eta erabili duten hizkuntza apala izan da, ikertzaileak berak zuena, alegia. Bihar genula, Barandiaran berak kontatuko bazun bere historia, bere hizkuntza erabili bihar genunez. Eta hor berriz ere beste anekdota batea junginan, lehenengo aldiz seminariora juntzanean, Gasteitzea atera zanean eta Eguberritan itzuli zanean nahiko harro itzuli omen zan baserrira, etxeferoak botaz eta itzuli zan. Eta orduan amak hartu omen zion eta baratzea aterazun. Eta esan omen zion ikuste aldituk horko sagarronduak. Orduan da betio, orduan da apala gozioztek. Eta anekdota hori erabili genuen hizkuntza ere maila horretara jeisteko. Hilabetetako lanaren ostean, dagoeneko sarean ipini dituzte 5 animazioak, bai YouTubeen, baita Barandiaran Fundazioaren webgunean ere. Ikusleen erantzunak harritu egin dituzte sustatzaileak. Eta egunero dagoela bisitaren bat baino gehiago gainera orduan. Horrek ez dakit esperantza ematen digu badagoela Barandiaran gehiago jakin nahi duen jende. Hala ere gogoratu nahi dugu ez dela bakarrik Gasteiz zuzendutako zerbait, ze Barandiaran bere egunean Europa mailan eta mundu mailan referente izan zen pertsona zen, eta gaur egun ere uste dugu danoi ongi etorriko litzaigukela gogoraztea, guztiona den pertsona bat izan dela. Horiek horrela, ezimubiko lagunak dagoeneko hasi dira dokumentazio lanak egiten, erbestetik hasi eta ikertzailearen bizitzaren amaiera arte bilduko dituen mikrobideoak osatzeko. Tartean esaterako, Eusko Ikaskuntzako lehendakari bezala eman zituen urteak. Guztia Euskaldunen aitabitxaren argiak etorkizuneko belaunaldiak ere argiztatzen jarrai dezan. Eusko Ikaskuntza